Ni jaulagunak, 3. mailako ikasle batzu gara, eta orain arte landu dugun gaia Txina da. Gaiarekin bukatzeko ikuskizun txiki bat antolatu dugu. Ea gustuko duzuen. Hasteko, nien piztia izeneko kondaira bat kontatuko dizuegu. Aurrera kontalariak. Aintzina, oraindik piztiaz eta mamuz beteta aspaldiko Txinan, bazen beste guztia baino gaiztoagoa eta okerragoa zen piztia. Nien izeneko. Piztia Maltzurro gero urtebete bestera jaisten zen herrietan. Eta txinatarrak harrapatu eta jan egiten zituen. Txinatar gaixo ez zer egin zitekien lehetu zezen japutxuin eta hau germala zau zuten. Piztia osatzeko, bergorian nietan idatzitza zueko premariko, eta zentzilikatu zuen etxeetako bateetan. Etxeak eta inguruak zuziekin argiztatu, eta gau guztia zuziriak lertzen pasatu. Nien piztiak 3 gauzi behiti dut, kolore giori eta zarabari. Jakintxeko minuto bezala ezi egin zuten txinatarek, eta nien piztia ezena osartu herrietara jiztu. Urte asko pasatu dira, baina gaur egun oraindik ere txinatar asko urte berri bezperako gauean, ohitura zaharrei jarraituz, etxeetan zuzia pizten dituzte, eta zuziriak botatzen dituzte, eta euren etxeetako hormetan zintzilikatzen dituzte kapertxo guztiak. Igarkizun batzuk ere prestatu ditugu. Ea esnatzen dituzuen. Arrizko zugei, erantzura bezain dozen, eroriko esia baino latzago, Txina menderatu nahi duten arrozentzako. Zer da? Zubea banez zubea zubea dut izenean, nabeko aizebeka baina eramadan nire aserretzen aizenean. Zer naiz? Ipurdia erreta zerurantz aiza baina harina. Gaueko iluna margotzea. Argi diztira eta zaratak, ostarra nio baino koloretxoa. Zer da? Zer dela eta zer nahi, urte asean etxerrian izena jugo eta urte armentzia nikaren guztanian baina albaran eta barrai lortzuen baina finean. Zer da? Igarkizunen ostean, ea ondorengo olergiak gustatzen zaizkizun. Txinen ibile ginen, txin-txin kikiri-kiki, txin-txin kikiri-kiki, urte berri ospatzen, ura zen ura festa, txin-txin, txin-txin kikiriken, txinatara ile guztia gaztera kaletzen. Txin-txin, pasautuka eta txin-txin, kikiri-kiken, txinataren artean mantzatzen. Galdu ginen Txinan, txin-txin, txan-txan, urte berriko festan, ura zen ura zarata, txin-txin eta txan-txan, txinatarra ile guztiak oiuka eta dantzan, jendeak eskitin, txin-txin, musika txan-txan darrapatatan. Txintxan, txintxan, urte berriko festan. Txantxan, txantxan, aurrak dabiltza antzan. Txintxin, txintxin, topa basnarekin.
Txintxen, txintxen, hasi zaitez dantzatzen. Txentxen, txentxen, ni ez nauzu nekatzen. Txentxen, txentxen, denoi urte berrian. Txinako ipuin zahar bat antzestuko dugu orain. Bertan, kontatzen du burua erabiltzea, indarkeria erabiltzea baino garrantzitsuagoa dela. Ni narratzailea naiz. Ni narratzailea naiz. Ni azeria naiz. Ni tigrea naiz. Behin, tigre batek eta azeri batek zopa egin zuten basoa. Azeriak tigrearen asmatu eta honako gertatu zen. Ni ezin oso joan, zeretako jainkoen animali guztien nagusia izendatu naute. Animalia guztien nagusia hori erdatia. Baina gira eta badakizun, jainkoen egin kontra basoaz, larritiko ordenazioa dizutela. Baina ez oso asinisten baintza frogatuko dezu. Frogatuko dezu. Begira, zuri atzetik joango zera, eta ikusi dela animaliak nik ustan korrika korregungo dute. Ongi horrez egin garen dut. Tigrea zeraren atzetik abiatu zen. Haiek ikusi erduko animalia guztiak lasterkatzen ziren. Zure bedurra! Animaliak tigrearen batik ihes egiten zutela pentsatu zuen. Baina tigrean hori ikusita azeriaren batik ihes egiten zutela pentsatu zuten. Zer, hori zinezen aldiazu? Bai, zakoaren ondoren sinestu beharko. Azkenean eta batetetakoaren ondoren, tigrea bere bideari ekin zion eta azeria batean ustea erabaki zuen. Segidan, bat zenekien atalean txinatarren historiari buruzko hainbat bitxikeria ikusiko ditugu. Txinatarrek inperioaren hasieratik zer esportatzen zuten Asia eta Europara, eta horretarako egiten zuten bideari. Zetaren bidea deitzen zitzaion. Inperioaren bukaeran emakume eta gizonezko aberatzen atxikikoa zazkala luzatzen uzten zuten, zan txikiena ere egin gabe bizi zutela dierazteko. Pekingo Aresiak bederatzi ate handi zituen. Ate bakoitzak bere funtzio berezi bat zuen. Soldaduak pasatzeko, zurak pasatzeko eta heriotzera zigortutako pasatzeko. Lehen enperadorearen garaian txanbon biribilak erabiltzen zituzten. Eta erdian zulokarratu bat zeukaten, bertatik lokarri pasaztuta eramaten. Txinatarren paperez lortu zuten zeta ondokiekin horri hartunez. Urte berriko jaialdietan txinatarrentzat erosua oso garrantzitsua da. Zorte ona eta zoriontasuna ematen dituela. Eta ikuskizun hori amaiera emateko denen artean Shanghai Xianxi izeneko txinatar
abestia abestuko dizuegu.西安九安万金珠，山海西安山海。